Bide honetan, urruneko biltegiekin lanean hasiko gara. Lehenik eta behin, azalduko da zer diren urruneko biltegiak. Urruneko biltegiak proiektuaren bertsioak dira, zeinak interneten edo sarean leku batean dauden. Aipatu egin behar da baita lokalak izan daitezkela, baina bide honetan interneten bidez atzigarria dauden kasuetan zentratuko gara. Eta, bueno, suposatuko dugu biltegia GitHub-en edo Bitbucket-en dagoela. GitHub edo Bitbucket zerbitzari batzuk dira, zeinetan biltegi desberdinak gorde daitezke, eta, bueno, jendearekin konpartitu. Urruneko biltegiak hainbat lekutan egon daitezke, izan dezakegu kopia bat GitHub-en eta beste bat Bitbucket-en, baita etzeko ordenagailuan eta laborategietan. Eta bueno, bakoitzean kopia bat izango dugu eta kopia hori guztiak sinkronizatuta egon behar dira, da baten egiten den aldaketa besteetan egon behar da. Horretarako urrats batzuk jarraitu egin behar dira eta bueno, git pull eta git push komandoak ditugu batez ere. Egin behar den lehenengo gauza da GitHub-en edo Bitbucket-en dagoen biltegia lokalean klonatu. Hau behin bakarrik egin behar da eta egiten da lokalean kopia bat izateko. Kopiaia badaukagula honekin lanean az gaitezke eta orduan beste lekuetan ditugun kopiekin sinkronizatuta egoteko badaude git pull eta git push komandoak. Git pull komandoa oso garrantzitsua da. Hau lanean hasi baino lehen ezekutatu egin behar da urruneko biltegian dauden aldaketak lokaleran izateko eta modu honetan arazoak ekiditeko. Eta git pull erabiltzen da urruneko biltegian egin diren aldaketak lokalean izateko. Eta hau eginda daukagula lokalean aldaketak egin daitezke, osea lokalean aldaketak egiten dira eta hauek commit bidez gordetzen dira biltegi lokalean, baina urruneko biltegian gordetzeko git push erabiltzen da. Vale, orain demo bat egingo dizuet ikus dezazuen nola lan egiten den. Lehenik eta behin irakotziko dizuet zein den GitHub-eko biltegia. Bueno, hau da eta hainbat fitxategi ditu eta egingo duguna da simulatuko dugu biltegi bat etxeko ordenagailuan daukagula eta beste biltegi bat laborategiko ordenagailuan daukagula. Horretarako kopia bana egin behar da. Horretarako kopiatu egin behar da eta hasteko egingo dugu kopia etzeko ordenagailuan. Horretarako git clone. Eta bezkatzen du erabiltzailea eta baita pasahitza. Pasahitza tokena da, aurreko bideoan sortu duguna. Eta orain ikusiko dugu biltegia nola dagoen. Horretarako mugituko gara eta ezagutuko dugu git log. Eta ikus daiteke nola GitHub-eko commit guztiak gorde direla eta baita LS bidez GitHub-eko fitxategi guztiak ditugula. Orain berdin egingo dugu baino laborategian kopia bat egingo dugu. Orain daukaguna da
baditugu hiru kopia, etzeko proiektua, laboko labo proiektua eta GitHubeko biltegia eta ba hirurak daude sinkronizatuta. Orain egingo duguna da ba laboan ba aldaketak egingo ditugu eta gero aldaketa horiek urruneko biltegira biltegian gordeko ditugu. Orduan, horretarako ba aldatuko dugu fitxategi bat. Vale, ba, orain ba git estatus ezekutatuko dut ba ikusteko ze aldaketak egin ditugun. Ba, bueno, ba ikus dezakegunez, funtzioa.c fitxategia aldatu inda, orduan egingo dugu git commit aldaketa horiek ba lokalean gordetzeko. Vale, eta ba orain git commit egin dugula, nahi duguna da urruneko ba biltegian gorde. Horretarako git push egin behar da. Kasu honetan berriz ere eskatzen du erabiltzailea eta ba tokena sartzea. Eta ba git push egin dugula, ba ikusiko dugu nola GitHuben aldaketa hori gorderen. Eta ba ikus daitekenez, ba ba gorde egin da. Vale. Orain ba bueno, ba badu laborategian ba aldaketa egin ditugu eta igo ditugu. Eta orain ba etzean nahi duguna da ba proiektuarekin jarraitu. Orduan egin behar den lehenengo gauza, bada git pull egitea. Zergatik ba, ba ikusten baldin badugu gure ikusten baldin bagara gure biltegi lokalera, ba ikus dezakegunez, gildo egiten baldin badugu, ba ikus dezakegunez, ez da egin dugun azkenengo komitori, ez daukagu gure biltegi lokalean. Orduan, egingo dugu git pull aldaketa horiek lokalean izateko. Duan, git pull berriz ere eskatuko digu erabiltzailea eta tokena. Eta orain, git log egiten baldin badugu, ikusten dugu nola azkenengo komitori ba badaukagun ja lokalean. Orduan ba orain ja ba aldaketak egin alditugu eta komit egin eta nahi baldin baditugu urruneko biltegira igo, ba berriz ere git push ezekutatu. Bueno, ba orduan laburbilduz egin behar dena da lehenik eta behin git pull egin, gero ba commit lokalak egin eta gero git push egin commit lokal horiek ba urruneko biltegian gordetzeko, eta hori egiten dugunean ba pasa hitza eta erabiltzailea sartu egin behar da. Eta bueno, hau izan da dana, espero ba dena ondo ulertzea.